Austeritatearen eta dominazio ekonomikoaren Europarekin amaitu nahi dugu. Europar oligarkiari aski dela esan nahi diogu. Eta herriaren Europa berreskuratu nahi dugu. Gure askatasun eta eskubideak errespetatuak izan daitezen. Errealitate berri bat nahi dugu. Non gutxituak eta baztertuak izan garen pertsona guztiak berriz ere zuzenbide osoko hiritarrak izango garen. Bai emakumeak izan, etorkinak, gazteak eta errefuxiatuak izan. Internazionalismoa eta elkartasuna jarri nahi ditugu, ba, oinarri eta abiapuntu, ba, bueno, bere etorkizuna, osea, eraikitzeko. Pertsonak eta herriek bere merezi dugun lekua izateko. Pertsonak erdigunean jarriko dituen Europa berri batean, Euskal Herri hobeago bat eraikitzeko, egin nahi dugu, eraiki nahi dugu aldaketa. Eta Europa horrek bertan biziko garen herrien aspirazio ekonomikoak, sozialak eta politikoak aintzat hartu ditzala. Gaur egungo Europa errotik aldatu eta maila guztietan demokrazia berreskuratu nahi duten persona eta eragileekin lan egin nahi dugu. Batzen gaituenari garrantzia emanez eta ezberdintzen gaituena errespetatuz. Zurekin egin nahi dugulako, zuekin guztiekin. Europarako B planarekin bat egiten dugu, egintzazuzuk ere bat.